Bortzetan albisteain goibelak dauden honetan, albiste hona, Nafarroko Volkswagenerako iragarrita zegoen Polo modelo berria, gaur hasi dira egiten Landabengo fabrikan. Orain arteko ekoizpena finkatuko du modelo berriak, orain arte Bratislavako kateak egiten zuen alegia, gaurtik aurrera ordea, Iruñek bakarrik egingo du. Goizeko 11 pasa atera da lehena Landabengo muntaikatetik. Hauxe izan da unea. Cross Polo modeloaren lehen alea da Landabengo fabrikan. Alemaniako merkatuan salduko dute hau. Gaurtik aurrera, Iruñeko lantegian bakarrik fabrikatuko du Volkswagenek. Goizeko txandak egindu modelo berriaren lehen alea astean 300 fabrikatuko dituzte Landabengo lantegian. Zuzendaritzak dio modelo berriak Iruñeko ekoizpena finkatu eginen duela. Modelo berriarekin dira egun Landabengo fabrikak egiten dituenak. Zuzendaritzak dio emaitza onak espero dituztela aurten 3.900 langile dituen fabrikan. Emaitza onak heldu den urterako bertan fabrikatzen hastea espero duten Polo berriaren ekoizpenari begira. Goizean egiten hasi den modelo berriak ez du oraingoz plantilla handituko.